Greba eguna dute gaur Ipar Euskal Herriko hezkuntza alorrean COVID protokoloa dela eta. Astebetean ikastetxeetako protokoloa 3 aldiz aldatu dute eta irizpide argiak eskatzen dituzte. Irakasleek eta guraso elkarteek aurreko protokolora itzultzea eskatu dute. Langile gehiago ezartzea eta ikasle batek positibo ematen duenean ikasgela osoa ixtea ere aldarrikatu dute. Grebaren jarraipena zabala izaten ari da, zentro pribatu katolikoek ere bat egin dute greba deialdiarekin. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta mendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara. Informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilak 13 ditu gaur eta hezkuntza alorrean Euskal Autonomia Erkidegoan gaixo agiria duten irakasle kopuru handia dela eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak ebatzi du eten egingo duela irakasleak euskalduntzeko irale programako ikastaroak. Urtarrilaren 31an berrekingo diete iraleko klasei, beti ere egoerak hobera egingo balu. Gaixo agiriarekin dauden irakasleen kopuru handiarekin lotuta hartu du erabakia hezkuntza sailak. Ela sindikatuak agiri baten bitartez salatu du inprobisazioaren beste adibide bat dela erabakia eta atzera egiteko eskatu dio hezkuntza sailari. Eta atzoko egunean hasiera eman zitzaion Sagardo Garaiari, hain zuzen, Txotx Garaiari Astigarragan kolpeko lantaldea bertan izan da. Denon, buruetan dagoen galdera da, ea inoiz bukatuko te den egoera pandemiko, distopiko, triste hau. Are gehiago, inoiz esango aldigute, listo, bukatu da. Kalera atera zaitezkete maskarillari gabe, aske egon zaitezkete beldurri gabe, taberna batean. Zuen Aiton Amonekin ere egon zaitezkete, lasai asko. Inoiz ospatuko aldugu honen bukaera. Bigarren Mundu Gerra bukatu zenean ospatu zuten bezala. Elkarri musuka. Elkarri musuka ez dut uste, ezta? Momentuz, Astigarragako sagardetxean gaude. Gaur ematen zaio hasiera Txotx denboraldiari. Amak taldeko kideak dira amandreak oraingoan aurten. Bueno, beraiek ere egongo gara ea zer esaten digoten. Hemen gaude Amak taldeko kideekin, kaixo neskak, Amaia, Kris, Maixa eta Alaitz. Zuek musikaren historia egin duzue Euskal Herrian urtetan eta orain are gehiago, ez da? Bueno, beste aukera bat suertatu zaigu, alkarrekin itxekoa gainagoa engontan, eta egia esan gozatzen nahiak, disfrutatzen, eta gusto-gustoa. Kriston arrakasta daukazu gainera, ez? Gustora gabiltza egia esan. Tonto sortu zitzaigun proiektu hau, 4 kanta prestatzeko emanaldi bateko deitu ziguten, eta segi eta gustora gabiltza oso. Eta deitu dizuete baita ere, aurtengo Txotx denboraldiari hasiera emateko hori ohore bada, ez? Bitu, esan zigutenetik nolaxe gaude. Irribarrakin. Sorpresa, egia esan sorpresa, baina oso pozik eraberia. Ohore bada, ez? Bai, ni gaina hemengoa izan da, hemengoa Astigarrakoa ez naiz, Astigarra biznaiz, baina Hernani arra naiz. Orduan doble hori, baina bai oso pozik. Emakumeak izan da, zuen ustez, sagardotegia zarrak izanen kontua, gehiago? Gaur egun ez. Leno argi eta garbi emakumea etxean gelditzen zen eta gizonezkoa juten zen sagardotegira. Baina gaur egun atea zabali daude danentzako, eta hala ikusteztunak iriki begiak eta kundeila, danentzako da. Lehen komentatuet, badela baita ere ligatzeko leku bat, ez? Tinder, aintzinako Tinder izan daiteke edo. Bueno, ni sagardo zalea naiz eta beti astez etorri izan dune sagardotegira. Baina tokatu zaitanen asteburuan etortzea eta ikustitutenean autobuskak etortzen dianean Iruñatik, Gasteiztik eta bai, ligatzera datoz, Hor ligote asko da? Nik uste sagardotegian ligatzen dela. Txinguru hortan sortzen dana, ez? Atxurra hartuta. Eta zuek, gaur hartu behar duzu atxurra, baina literalki atxurra. Presta duete landatzeko eta... Ez dakiu. Pres gaude, zein? Oso elegante etorri zarete, hori bai. Bai, hori beti. Atxurrai eltze jeunian ze postura garriko deun, hoi ja, baserritarrak eskuak burua emango jue, baina gu saiatuko gara.
asko pozten naiz zuek izateagatik txotx denboraldiari hasiera emango diotenak, eta disfrutatu eguna, pentsatzen dut egun oso interesgarria izango dela eta oso intensoa bezala, eta zorionak. Agur bat bidaliko diezu mesedez kolpez-kolpeko neskei? Haupa neskak, eta, guk eskerrik asko esan behar dugu hemen egoteagatik. Orduan, agur eta jarraitu olako bileratxok egiten eta olako jendea inguratzen. Batez ere emakumeon artean biltzen. Muixu badenoi. Bukatzeko aholku batzuk emango dizkizuet sagardotegira nola joan behar den. Zein den sagardotegirako outfita? Bat, zapata lauak. Kupelartera zoazenean txotxe egitera ez duzu irristatu nahi. Utzitakoiak ezkontzetarako. 2, bolso gurutzatua. Ez duzu mailan utzi nahi txotxe egitera zoazenean. Euskalo nork hartuko du, 3, joan zaitez jantzita ipar polora joango bazina bezala. Berdin du kanpoan 20 gradu baldin badago. Sagardotegian beti dago hotz. Hori bai, eskularruak ez dizkizut gomendatzen sagardoarekin bustiko zaizkizu eta. Eta 4, hau ez da gomendio bat, hau da esperientziarekin ikasi dudan zerbait. Kontua da, sagardotegian zaudenean, kuadrilen artean harreman handiak egoten direla. Behar bada, sagardotegiak dira aintzinako Tinder? Tira, hauexek izan dira nire gomendioak, txotx denboraldi zoriontsu eta batez ere oso alaia izan dezazuela. Ni momentuz atxurra hartzera noa. Eta bestelako lerroburuak ere gaurkoan izan ere koronavirusari dagokionez, gaur Espainiako gobernuak finkatuko ditu autotesten gehienezko prezioak. Sendagaien prezioen ministerio arteko batzordeak finkatuko ditu gehienezko prezio horiek, eta bestalde gainera Espainiak COVID-19 endemia gisa kontrolatzen hasteko proiektua hasiko du, hori bai 6. olatua gainditu ondoren. Omikron aldaera arinagoa dela eta COVID-19 kontrolatzeko eta zaintzeko sistema berri batera egokitzea aztertzen hasi behar direla azaldu du Carolina Darias, Espainiako osasun ministroak. Eta bestalde, 40 urte zazpikoei txertoaren 3. dosia jartzea aztertuko du gaur ere osasun publikoaren batzordeak. Era berean, 2. dosiaren eta errefortzu dosiaren arteko tartea 6 hilabetetik 3 laburtuko duten ala ez argituko dute. Eta egoera honetan, Osakidetzako lehen mailako arretaren egoera salatzeko elkarretaratzeak egin dituzte Bart Bilboko auzoetako ambulatorioen aurrean. Eta era berean, urtarrilaren 23rako manifestazioera deitu du Euskal Gehiengo Sindikalak Osakidetza indartzeko. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko kartzeletan 113 koronavirus kasu antzeman dituzte, atzoko datuak dira horiek, positibo horietatik 94 presoei dagozkie eta gainerako 19 presondegietako beharginei. Martuteneko kartzelako agerraldia da kezkagarriena, 113 positiboetatik 70 bertako presoen artean antzeman baitituzte. Eta hain zuzen, presoak gizarteratzeko aukerak Euskal Agentzia aurkeztu zuen atzokoan Eusko Jaurlaritzak Gasteizen. Presoak laneratzea izango da helburu nagusia. Eusko Jaurlaritzak espetxeen eskumenak kudeatzeko martxan jarri du aukerak elkargoa. Eta gizarteratzeko bide gisa presoen prestakuntzarako interesa eta lan produktiboa sustatu nahi du Jaurlaritzak. Presoen prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak gainera izango dira aukerak programaren arrakastaren oinarria, Beatriz Artolazabal Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak adierazi duenez. Prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak dira, beraz, aukerak ekimenaren arrakastaren oinarri. Gaur goizean egin dute agerraldia Gasteizen elkargoa aurkezteko asmoz eta hitza hartu dute Artolazabalek eta Carlos Roy aukeraken zuzendariak. Izan ere Jaurlaritzak uste du presoak laneratuz gero, errezago zertatuko direla gero gizartean. Ziur gaude, gizarteratzeko eta laneratzeko bitartekoak gehitzak, segurtasun handiagoa ekarriko duela gure gizartean.
Tximeleta bat izango da aukerak elkargoaren logotipoa, eta Artolazabalek adierazi duenez, presoek gizarteratze prozesuan egiten duten metamorfosia eta aldaketa irudikatzen du. Tximeleta bat da aukeraren irudia. Aldaketa adierazten duelako eta tximeleta efektua delako. Edo nola ere, Artolazabalek jakinarazi du ez dela gauza berria presoek lan egitearena, baina nabarmendu du hori indartu nahi dutela. Programa eta lantegi berriak hobetuz eta martxan jarriz. Halaber, laneratzea indartzea ez ezik, erregimen irekia sustatzeko baliabideak handitzea ere izango da Jaurlaritzaren helburua. Eta politika alorrean Nafarroara joko dugu jarraian, Iruñera, hain zuzen ere, pantailaren beste aldean baitugu, Garbine Bueno, Iruñeko udaleko EH Bilduko zinegotzia. Eguerdion? Eguerdion. Abenduaren amaieran hartu zenuen zinegotzi kargua eta mugarri izan zen, hain zuzen ere, Navarra sumako aurrekontuak aurrera ez ateratzeko. Oposizio taldeko talde bakar batek ere zituen babestu. Euskal Herria Bilduren kasuan, zergaitik erabaki hori? Hori da, abenduko kasik azken egunean sartu nintzen, eta pleno horretan, niretzat gainera jakinda mailak ze trikimiluak saiatu zen egiten, ni hor ez egoteko eta aurrekontuak bere kalitatezko bozkarekin ateratzeko egin nahi izan zituenen ondoren, niretzat ere plazer bat izan zen ezezko borobila ematea aurrekontu hauei. Eta zergaitik ezezko borobila ez? Azkenean aurrekontu hauek ez diotelako jendarteak dituen beharrei erantzuten, ez? Aurrekontu hauek mailaren interesen arabera eginak daude, hau da, hiriko elite baten interesen arabera eta ez jendarteak dituen beharrei erantzuteko. Hori alde batetik, gero beste aldetik, hor planteatzen diren proiektuak eta batzuk bideragarritasunik ez daukate eta nolabait aurkeztu ditu argiki, nolabait bere ardura onartu beharrean beste hori ardura hori botatzeko, ez? Eta honek erakusten du azkenean bere traketxaeria eta bere gobernatzeko ez da, ez? Eta hirugarrenik aipatu behar dugu ere, aurrekontu hauek ez direla elkarrizketan oinarritzen, ez? Aurrekontu hauek berak egin ditu inorekin kontrastatu gabe, ez gainontzeko udal taldeekin, baina ez da ere gizartean dauden edo jendartean dauden eragileekin, eta ez? Orduan, bulego batean diseinatutako batzuen interesetarako aurrekontuak dira, eta ez benetako beharrei erantzuten dietenak, horregatik gure ezezko borobila izan da. Eta zer suposatuko du beraz 2022ko aurrekontu horiek aurrera atera ez izan, bai politikoki aipatu dituzu ondorietako batzuk, baina herritarrentzat zer suposatzen du honek? Lehenik eta behin suposatzen du atea irekitzen dela ezezko botoa eman dugunon artean akordioetara iristeko eta behar diren interes horiei erantzuten dioten proiektuak egiteko aukera irekitzen da orain, ez? Eta horretan gaude. Aztertzen behar horiek eta oposizioa edo gehiengo aurrekoiaren artean adosten ze proiektu izan behar diren eta lanean horretarako, ez? Orain egiten diren moldaketak benetako beharrei erantzuteko. Beraz, aurrera begira bai, baina atzera begira ere balantzea egiteko tartea hartzeko parada bada urtarrileko lehen egun hauek. Eta salatu duzuenez, aurreko urteko aurrekontuen zati bat ez da guztiz bete. Zer gertatu da? Bai, hori da. Iruñak ez dauka finantziazio arazo bat, dirua sobratu da. Orduan, arazoa izan da nola kudeatu den diru hori, ez? Hau da, ez da egon eraginkortasuna kudeatzeko diru hori. Nik askotan etxeetara eramaten dut adibide hauek, ez? Etxe batean imaginatu, gozea pasatzen dugula hilabetean eta hilabetearen bukaeran dirua soberan dugula. Ez dauka zentzurik. Ez? Hau da, minimoak asetutak ez dauden bitartean nola sobra daiteke dirua, ez? Eta nik uste dut jendartearen artean argiki ikusten dugula kalean behar minimoak
asetak ez ditugula guztiok, ez? Orduan dirua sobratzea behar horiek asetutak ez daudenean ez dauka inongo zentzurik. Hori bada nolabait kudeaketa okerra eta gaizki kudeatu dela, ez? Horren adierazle da. Eta gaiz aldatuta, Garbine, baita ere aipatzekoa, aste hauetan zehar izandako euriteen ondorioz gertatutako uholdeak eta ibaien emari handiak, oraintxe zein da erronka Iruñean? Bai, hori da, edonor joaten baldin bada paseoan argai baitik, ez? Argiki ikusten da zenbat zabor eta zenbat zikinkeria dagoen ibaian, ez? Hau da, plastikoak eta ikuste daitezke zenbait lekutan kontenedoreak edo, nolabait uholdeak eta haizeak eramandako ibaira botatako zaborra, ez? Eta hori zabor plastikoak eta garbitu egin behar da, ez? Plastiko horiek ezin ditugu ibaian utzi. Eta horretarako behar da plan bat, baina gaur-gaurkoz, oraindik ez dakigu Mailak eta Navarra Sumaren gobernuak zenolako planak dituen kanpoko zikinkeri guzti hori kentzeko. Eta horretan gaude, ez? Uste dugu kanpotik egin behar dela, baina zenbait plastiko eta kanpotik ezin dira kendu, eta orduan gu uste dugu hitzarmen bat lortu behar dela Konfederazio Geografikoarekin, nolabait boteen bitartez edo barrutik ere kendu ahal izateko hor pairatu diren plastikoak eta guztiak, aulkiak, hor paseoan egunero daudenak nik uste dut argiki ikusten dutela, zer den kendu behar dena. Zenbat plastiko bota dugu, erori den edo bukatu den herrian, ibaian. Eta amaitzeko ere, ez dina astu, aste honetan bertan, astelenean, Tuteran izandako erailketa matxista salaketa eta, elkartasuna aldarri izan da Euskal Herri osoan. Bai, hori da, oraintxe bertan elkarteratzea egin dugu 12an, atzo kolektibo feministek deitu zuten arratsaldeko 8 eta tamalez gure gizarteak daukan, nik uste dut lehentasunetariko bat badela, nolabait emakumeok pairatzen dugun matxismoa, ez? Hau badaia, punta del iceberg izaten dena, baina egunerokotasunean lanean egon behar dugu hau gerta ez dadin. Ez bakarrik gertatzen denean, baizik eta gerta ez dadin, tamalez gertatzen da. Eta aurreratu behar gara, saiatzeko, ahalik eta gutxien ez gertatzeko. Mezu horrekin geldituko gara, Garbine Bueno, EH Bilduko zinegotzia Iruñeko udalean, eskerrik asko gurean izateagatik. Venga, eskerrik asko zuei. Eta ekonomia alorrean, Tubacek, ZTP, Petronor eta Bizkaiko metaleko lan gatazketan inputatutako langileek agerraldia egin dute gaurkoan Bilbon sindikatuekin batera, Eusko Jaurlaritzari eskatzeko lan gatazketan zehar jarritako isunak indarrik gabe usteko dinamika bat ere jarri dute abian, gizartearen eta zein lan arloan babesa jasotzeko, eta baita ere deialdi bat luzatu dute urtarrilaren 25ean, Aiara de Urreta. Inputatuen kolektiboak bilera bat eskatuko dio Eusko Jaurlaritzari langileen borroka kriminalizatzeari usteko. Euskal Herriko langileen arteko borrokei buruz duten jarrera berrezartzeko eta lan gatazkatan jarritako isunak eta salaketak indarrik gabe usteko eskatzeko. Dinamika beti ekingo diogu eskaria horiei eta manifestu hori ahalik eta atxikemendu gehien biltzeko, bai lan arloan, bai gizarte eremuan. Eta gaurkoz, lan erreforma ez litzateke aurrera aterako, lan itunen lehentasuna aldatu ezean, izan ere Eskerra Republikanak, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk iragarri bezala ezezko botoa emango dute, lan araudi berriak ez duelako babes nahikorik izango kongresuan. Negoziazio batean ari dira alderdi politikoak, baina PSOEk ez du ukitu nahi testua.
CEO-erekin konpromiso bat duelako haren baiatzaren truke eta estatuko lanitunen nagusitasuna bere horretan utzi nahi du entzungor eginez Euskal Herriko eta Kataluniako alderdi abertzaleen eskaerari. Dena den, Eskerra Republikanaren, EAJaren eta EH Bilduren botoak giltzarria izango da Espainiako gobernuaren lan erreformak aurrera egin dezan. Eta Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak baita ere honeka Euskal Emakume Pentsionisten plataformak herritarrei dei egin diete larunbatean urtarrilaren 15ean egingo duten mobilizazioekin bat egiteko. Hain zuzen ere 4 urte beteko ditu pentsiodunen mugimenduak, baina ospakizunetatik urrun bereien aldarrietan berretziko dira, pentsio duinak eta publikoak eskatzeko. Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak prentsaurrekoa egin du urtarrilaren 15erako deitu bituen mobilizazioak iragartzeko, baita babesa helarazi dietean eragileen berri emateko ere. Eta Jon Fano Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak egongo diren manifestazioen berri eman du. Datorren larunbatean, 15ean, bai Bilbon, bai Donostin, bai Gasteizen, bai Iruñan, bai Eibarren, bai Ondarrun, bai Lezarran, bai Tafallan eta bai Atxatxun manifestazioak egingo ditu. Izan ere, larunbatean, 4 urte betetzen ditu Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak eta urteurrena ospatzearekin batera, pentsio reformaren kontra zen pentsio publiko eta duinen alde kalera aterako dira, eta Fanok berretsi du protestekin jarraituko dutela. 4 urte pasa ostean mobilizazioak egiten, pentsatzen dugu jarraitu behar dugula, inolako zelantzarik gabe. Egindako agerraldian gainera, Fanok jakinarazi du manifestazio ez gain itzialdi bat egingo dutela Bilbon Frantziskanoetan 16 orduz. Ostiralean, arratsaldean, entxierro bat egingo dugu Frantziskanos, Irala auzoan, 20 pentsionista emakume eta gizonok parte hartuko dugu entxierro hortan. Larunbatean, berdin dio nork gobernatu, guk pentsio publikoak defendatu lelopean pentsio publiko duin eta nahikoak, soldata eta lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzu publiko unibertsalak bermatzea aldarrikatuko dituzte. Era berean salatuko dute 2021ko azaroan onartu zen pentsio erreformak ez dituela 2011ko eta 2013ko erreformen murrizketak indargabetzen. Eta gainera, pentsiodunen aldarrikapen gehienak erreformatik kanpo geratu direla gaiztigatuko dute. Bestalde, honeka Euskal Emakume Pentsiodunen plataformak gaineratu du 1.000 eurotik berako pentsio guztien 172 inguru emakumeak direla. Eta deitoratu du, horrek pobrezia egoerara kondenatzen dituela adineko emakumeak. Horiek horrela Euskal Herriko pentsiodun eta langile orori luzatu diete kaleak betetzeko deia, bai Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak, bai honekak. Eta kulturan, ostegunero legez, hitzordua duzu hemen Hamaika Telebistan, arratzaldeko 8 eta 4 musika zuzenean saioarekin. Gaurkoak zer dakarren azaltzeko, pantaiaren beste aldean daukagu Koldo Otamendi aurkezlea, eguerdion? Eguerdia Leire. Nor izango da gaurko gonbidatua? Bueno, gaur gonbidatu berezi bat dugu, gure saioan Iseo ariko da. Bera Leire Villanueva da, iruñarra, eta jende asko ezagutzen du martxan duen Iseo eta Dodo Sound egitasmoagatik, eta gaurkoan hori izango da gure protagonista. Iseo beraz, Leire iruñarra, Iseo Dodo Sound taldeagatik ezaguna, aski ezaguna, esan dezakegu, baina baita ere bakarka badu bere ibilbidea, ezta? Bai, alaxe da, Iseo gitarra jotzen hasi zen, gitarra akustikoa jotzen hasi zen, eta bidean topatu zuen Dodo Sound, Dodo, bera rollo elektronikotik zetorren, Raperos de Maus, bezalako taldeetatik, eta bion artean hasi ziren kantuak sortzen, eta aurrera egin zuen Iseo eta Dodo Sound egitasmoa, eta mundu mailan ari dira gaur egun kontzertuak eskaintzen. Horrek ez dukentzen, Iseok ere noizean behin bere kantuak azaltzea, bere kantuak grabatzea, eta kasu honetan disko bitxi batekin dator, 4 kantu osaturiko disko digital bat da, lehenengo aldiz euskaraz aritzen da Iseo kantu hauetan,
eta bertan topatu daiteke Euskal Herriko musikagintzan ezagune izan diren 4 kantuen moldaketak isoeren filtrotik pasatuta. Beraz, bere bakarkako lan horretan zentratuko zarete saio honetan zehar, eta Leire Villanueva sakonago ezagutzeko aukera ere izango dugu. Hoixe da, esan bezala markada bat darama musika egiten Leire, Iseo izenpean, eta egindako bidea izugarria da, Iruñerrian hasi zen kantuak jotzen, gero Bartzelona juntzan ikastera, bertan abiatu zuen musika bidea, azken urtetan Madriden bizi da, orain Asturiasen, espreski, baina esan daiteke bertatik bideratzen dula bere musika, Iseo eta Dodo Saunekin estatu espainolean sarri jotzen dute, Europan ere habitualak dira esango nuke festivaletan, Frantzian aritzen dira, Alemanian, Erresuma Batuan, eta beste bat kontzertu dituzte, eta Latinoamerikan ere aritu izan da bere kantuekin, eta baita ere, eta berak aipatzen dugu erreportajean, Indian ere, kontzertu bira bi egin dituzte eta oso esperientzia izugarria aipatzen du, Kasu honetan, Etxean izeneko diska aurkezten du, Iseoren izenean kalatutako lana da, eta esan bezala 4 kantu biltzen ditu, eta oso kantu esanguratsua gure musika eszenen. Benito Lertxundiren Baldor kantua, Mikel Laboaren Txoriak Txori, Ertzainak taldearen Aitormena, eta Berritxarrak taldearen Eskuak kanta, Eta kantu horiek moldatu ditu bere erara, gitarra eta hots soilez aurkezten ditu, eta oso emaitza polita eta intimoa. Horixe beraz, gaurko saioaren aurrera pentsoa, zain egongo gara, 8 eta 4 emitituko da, eta gero ere errepikapena dakizuen moduan, gaueko 10etan Koldo Otamendi, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta bihar, urtarrilaren 14an, 10 urte beteko dira Txillardegi hil zela, eta horren harira hainbat ekitaldi antolatu dituzte Donostian. Txillardegi hil zen 10. urte urrena dela eta antolatu dugun hitzaldiz eta ekitaldi sortari hasiera emateko. Euskararen arazoa ez da borondatekeriaren bitartez konponduko, badakigu. Euskararen arazoa instituzioen mailakoa delako politikoa da osoki. Nolabait hizkuntzaren muin hortan ardazten da etengabe. Naiz eta badakigu Txillardegiren lanak disiplina pila bat, jakintza esparru asko eta zabalero ikaragarria daukada. Baina muinean eta ardatza eta zentralidadean hizkuntza jarri dezakegu. Txillardegiren idatzietan abia puntutik hasita, garaian hizkuntzaren auzia hor dago, baina izala diferenteak hartzen ditu. Hastapen batean, abertzaleetasunetik sortutako euskararekiko interes hori eta euskara batuaren beharrak eta barra agertzen dira, baina hor gero kapak gehituz doaz. Bizi bat, garaikoa, kalekoa, etorkizunerakoa, balioko zuen bat ontzeko alegina egin zutela. Eta kiroletan Atletikek gaur hasiko du Espainiako Superkopa jokatzen Arabia Saudin. Horrekin utziko zaituztegu, informazio horrekin eraginagaren eskutik, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Jon Maia Bertsonaria izango dugu gurekin. Orain arte. Athletic Klubek Espainiako Superkopa lehiatuko du gaurtik hasita Saudi Arabian. Zuri-gorriek iazko kopako finalera iristeagatik lortu zuten aurtengo Superkoparako sailkatzea, eta Atletico Madrid izango dute aurrean txapelketa labur honetako finalerdian. Iaz Marcelino García Toral entrenatzailea heldu berritan Madrid eta Bartzelonari gailenduta irabazi zuen Atletikek titulua, eta berriz ere balentria osatu eta bigarrena jarraian irabasteko asmoz bidaiatu dute Arabiara. 24 jokalari sartu ditu Marcelinok deialdian. Juri Bertxitxe bere lesio luzetik osatuta, horretan sartu da baina ikusteko dago lehiatzeko moduan egongo den. Aurkarien maila altuaz jabetuta baina konfiantzaz daudela nabarmendu dute Marcelinok berak eta Iñigo Martinez atzelariak. Eta ilusiñoi handixak hau trofeu lortzeko, hueltan etxea trofeu askuteko eta geure salikin disfrutateko, así que bueno, dakauen guzti dagako, hori alantzik izateko.
Atletico Madrid iazko ligako txapeldunaren kontrako finalerdia irabaztekotan Real Madrid aurkituko luke final handian. Atzo Bartzelonari gailendu baizitzaion Antxelotiren taldea. Aldiz partida bakarreko kanporaketa izateak aukera gehiago ematen diela uste dute protagonistek, eta edonor irabazteko kapaz direla argi adierazi dute azken entrenamenduaren aurreko prentsagerraldian. Txapelketa hau 3. irabazteko aukera dute bizkaitarrek 2015-etik. Orduan, oraindik Aritza Duriz taldean zela, joan eta itzuliko finala irabazi zioten Bartzelonari. Iaz esan bezala formatu honekin jada irabazi zuten titulua. Eta egunero legez, elkarrizketarei atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Jon Maia, bertsolaria, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion. Zurazken lanaz hitz egingo dugu luze, datozen minutuetan, kantu bat gara, CD liburuaz, baita ere zure ibilbideari errepasoa emango diogu, baina lehenik eta behin zerk eraman zaitu lan hau kaleratzera? Bueno, batez ere kantu bat garenaren ideia hori, ezta? Askotan gure burua definitzen dugu zer garen herri bezala adibidez, ezta? Oso termino juridiko administratibotan eta hotzetan, ezta? Igual, autonomia erkidego bagara, estatu bat izan nahi dugu, erresuma bat izan ginen, errepublika bat, ez dakiz zer. Eta, bueno, nik uste dut forma horiek guztiak iragankorra direla. Izan gaitezke garai batean gauza bat, hurrengoan beste zerbait izango gara, eta horrela doaz mendeak, ezta? Baina beti izango garena kantua da. Hori da, ni zabaldu nahi dudan ideia, ezta? Milaka urtetatik datorren existentzia bat, eta posible bada beste milaka batzuk iraungo duena. Eta nire interes nagusia ideia horren zabalkundea da. Eta hori nola egiten dut, bueno, aurten 30 urte bete dira nire lehenengo kanta idatzi nuela, eta orduan aitzaki horren bueltan osatu dut antologia moduko bat edo liburua eta diskoa nik beste talde batzuei idatzitako kantuen bilduma bat bertsioneatuz eta kantu horiek pixka bat komentatuz eta. Moldaketa bat, ez? Kantu hori moldaketa, ez daiteke. Eta estilo desberdinak, ez? Uztartzen dira disko horretan, zure ibilbidean zehar ere hala izan da, ez da? Eta, bueno, barroketik rapera, bertsoak ere hortartean dira, baita ere elektronika, euskal sustraietara helduta, ez? Hortxe bada mix interesgarri bat. Bai, denetari dago, eta azkenean urte guzti hauetan denetariko enkarguak iritsi zaizkitze. Liburuan jasota dauden letra guztiak eta kantu guztiak enkarguz egina dira. Beti dira taldeak o abeslariak o musikariak eskatutakoak. Eta propio sortutako testoa dira, ezta? Ez dira poema musikatuak edo beste nunbait argitaratua daudenak eta norbaitik gustatu eta kantu bihurtu direnak, ezta? Askotan izaten den bezala. Dena dira enkarguz eta enkargo horiek iritsi zaizkit, lehenengoan negu gorriakekin izan ziren, baina gero ja etorri ziren Gozategi, eta, bueno, Sociedad Alkolikatik, Benito Lertxundiraino, Anaritik, Pirritx Porrotxe eta Mari Mototxeraino, edo tartean Mikel Urdangarin, Gari, eta azkenean denetarik idatzi dut, eta uste hori dela politare ezta? Dagoen barietate hori diskoan ere jasotzea. Astapenetan, aipatu duzu ezta, lehenengo letrak negu gorriak taldearentzat egin zenituela. Nola batu zen bertsolaritzaren eta rokaren mundua? Bueno, ja nik uste Fermin Muguruzak egin zuela pauso bat horretan, ezta, Bertso Jop izeneko kantuarekin, negu gorriaken lehenengo diskoan, berak asko egiten du eta oso ondo bertakoa eta unibertsala edo nazioartekoa uztartzea, ezta, nastea eta hortik ateratzen du bere koktel berezi horietakoa beti, ezta, eta nik uste Bertso Jopekin hori egin zuela eta lehenengo aldiz jende askok hor entzun zuen bertso bat eta lehenengo aldiz hor jende askok entzun zuen hip-hopa, ezta. Eta oso mundu antagonikoa ziren, nik esango nuke ia kontrajarriak, rockaren mundua, hip-hoparen mundua eta noski, o rapa edo, baita ere,
eta bertsolaritza, ezta? Oso eremu tradizionaletik, oso aintzinako forma zuena, eta ni bertsotan hasi nintzenean, oraindik oso tradizionala zen, ezta, bertsolaritza. Gu bertso eskoletatik iritsi ginen, eta gure kultura ondarea ekarri genion bertsolaritzari. Gu rock musika entzuten genuen, gaztetxeetan mugitzen ginen, eta guretzat ez ziren bi mundu kontrajarriak. Eta, negu horriaken bigarren diskorako eskatu zizkidan Ferminek letrak, ikusirik bertsoaren formatua oso egokia zela rapa egiteko eta bar. Eta hor, hasi nintzen ni ere kontzertuetan eta kantatzen, negu gorriakekin, eta beste kontzertu batzuetan ere bai. Eta, niretzat izan zen, mundua zabaltzea bezala, hori zen nire kultura, ezta? Eta gustatzen zitzaidana bertsolaritza gehi nire mundua hor elkartu ahal izan dituen. 3 hamarkada hauetan asko aldatu da euskal politikagintza, euskal egoera, testuingurua, ezta? Horixe ere islatzen da 30 urte luze hauetan egindako letretan? Bai, ze azkenean bizi dugunaren testigantzak dira letra horiek ere, ezta? Garai batean ere hala ziren. Bertso paperak, bertso jarriak, abestiek islatzen zuten garai hartako bizitzak, kronikak, mundua, gertakizunak. Askotan interesgarriagoa historia liburuetan baino, ze normalean lekukoek idazten zuten, garaikideek, gertakizunen garaikideek, eta jende xeheak, bertsolarien kasuan, ez ziren historialariak 100 urte beranduago gertatu denari buruz idazten zutenak. Eta nik uste, gu kantagileak, letragileak, bertsolariak eta ere, hori gerala pixka bat, ez da, gure garaiaren ispilu eta egia da asko aldatu dela, eta hori gure kantuen hitzetan ere nabaritzen da, bai. Gizarte aldatu eginda, mundu aldatu eginda, norbera ere aldatzen doa, ez da, eta hori dana ezinbestean islatzen da. Diskoa izteko aukeratu duzun abestia da Kantu bat gara, Donostiako Belodromoan errezitatutako hori. Zein garrantzia du horrek? Hor dago pixka bat jasota sintetizatzen da idea, ez da Kantu bat garenaren idea. Nik uste dut gure existentziaren proieziorik ederrena izango dela segurazki kantua, ez da. Pentsatu behar dugu kantua asmatu egin dugun formatoa dela, eta milaka urte dituela. Hori formato artistiko guztiek ez dituzten milaka urte, zeramikak dituen bezala, ez da, milaka urte gizakiak asmatua, kantua ere bai, ez da. Eta gure izatearen proiekzio hori, bai individuala, bai kolektiboa, magikoa iruditzen zait, ez da. Eta anoetan egin nuen ura, Kantu bat gara, hortan oinarritzen da. Kantuz kantu gure existentziaren soka luze hori kontatu dezakegu. Nire ustez hor dago gure existentziaren sekretua, ez da? Zu pentsa zenbat gauza gertatu behar izan diren, historian, bere terretxeren kantua norbaitek Xuberoako herriska bateko borda batean idatzi zuenetik 15. mendearen hasieran, emigrante estremeñoen seme baten ahotaraino 11 telebistako estudioetan aipatu arte. Zenbat gauza gertatu behar izan diran hori hala izan dadin, ezta? 5 mendetan. Hor dago gure existentziaren sekretua. Horregatik esaten du Kantu bat garela, ezta? 100 eta 100 urtetan iraunduen transmisio baten azken muturreraino, segundu ontaraino, ezta? Hori da asko interesatzen zaidana. Iruditzen zait magia, ezta? Eta iruditzen zait kantua dela formatu magiko bat, gure baitan dago, ahoz-aho, gogori-gogo, menderi-mende transmititzen da. Ez du behar ez da euskarri fizikorik ere, gure barrura sartzen da belarritatik, gure ahotik ertetzen da, eta beste batzuren belarritatik sartuko da, eta noizbait aterako da bere ahotik ere. Eta horrela, mendez mende. Ez alda
ez alda magikoa, ez alda harrigarria. Erdi aroko juglarrak ez datozkite burura, eta orain arte 2021 urte, 22. Urtean gaudela, oraindik ere tradizio hori ez, ahoz-ahozkotasuna, esan duzu, kantuak eta musikak duen magia hori jarraitzen duela. Ez bakarrik herri baten historia edo kronika kontatzeko, baizik eta baita ere kantuek badute, ezta, individualki gaitasun bat, pertsona konkretuak gogorarazteko, atzera begiratzera jartzeko, ezta? Nik uste dut, liburuan horretaz hitz egiten dut, eta liburuan esaten dute kantuak alfombra magikoa bezala direla, ezta? Alfombra magikoek ere haizea behar dute airean nabigatzeko, eta kantuek ere gure haizea behar dute, gure arnasa, ezta? Gure ahotsa behar dute. Eta biziri daudenean, gure ahotsa dutenean, transportatu egiten gaituzte, edonora garraiatu gaitzakete, ezta? Eta eramaten gaituzte, kantu batek eramate zaitu leku jakin batera, bizi izandako gertakizun jakin batera, pertsona jakin batengana, sentipen fisiko konkretu bateraino eraman zeitzake kantu batek, ezta? Hori ezin dute lortu formatu askok, kantu batek lortzen du. Usaimenak lortzen duen bezala, nik uste dut kantuen oroimena ere badugula, ezta? Kantu bat entzun eta eramate zaitu konkretua den leku, persona, momentu edo garai batera, ezta? Eta hori izugarria da. Hori eta askoz funtzio gehiago, ezta? Kantuak erabiltzen dira estatuak edo herriak ordezkatzeko ere, himnoak, ezta? Iraultza guztiek, gertakizun historiko guztiek ere kantua dituzte. Jendea pizteko, masak pizteko erabiltzen da, publizitatea egiteko erabiltzen da, jendea agurtzeko, despeditzeko, denetarako erabiltzen da kantua, ezta? Pixkat kanpotik ikusten badezu, harrigarria da zer den kantu bat. Testu ingurua aldatu den moduan, 30 urte hauetan musika ere eraldatu egin da, genero berriak iritsi dira baita ere Euskal Herrira. Nola ikusten duzu egoera? Uste duzu Euskal Herrian genero berri horrekiko ez dakit ate besoak zabalik ditugula, ez dakit gehiago kostatzen zaigula moldatzea berrikuntzetara? Nik uste dut oso zabali gaudela. Bai, oso zabali gaudela eta garai batean, baina askoz gehiago. Uste dut orain dagoen variedadea ez dela inoiz egon. Eta uste dut horrek mantentzen gaituela bizirik, hain zuzen ere, ez da? Lehen aipatu dudan bezala, Bere Terretxeren kantutik, edo belatzarena, ez da? Belatza edo alkoiaren hegaldia imitatzen duen melodia, ez da? Behitu ze gauza primitiboa, ez da? Nondik sortutako kantu bat, ez da? Ordutik, oraingo trap, rap, perreo, reggaetoi, tekno guztietaraino, pentsa zenbat transformazio izan dituen gure kantuak, ez da? Hemen egiten den, hemen sortzen den kantuak. Eta eskerrak jarraitzen duen denetariko formak hartzen. Eta eskerrak jarraitzen duen konektatzen mundu garaikidearekin. Ze horrek ziurtatuko du bizirik irautea, ez da? Bestela fosil bat bihurtuko gineateke. Niri poz izugarria ematen dit entzutea orain nola egiten duten trapa edo nola egiten duten reggaetoia. Gero niri gustatzea edo ez beste kontua da. Zer esaten duten eta zer ez duten esaten beste kontua da. Baina niretzat hori da bizigarenaren testigantzarik indartsuenetakoa. Eta ez da dila inoiz falta hori, ez da, eguneratze hori. Kantu bat gara, zure azken lanean, esan dugu alde batetik CD-a dagoela, eta bestetik liburua, aipatu duzu bertan testu batzuk daudela, hausnarketa batzuekin, batzuk zureak, beste batzuk beste autoreena, eta baita ere ilustrazioak baditu liburuak, zer aurkituko dugu bertan, eta nolakoa izan da liburu hori egiteko prozesua? Bueno, nik uste dut oso objeto bitxia gelditu dela, ez da? Oso nire gustorako ni oso pozinago emaitzarekin eta zeitxura duen eta nola elkar osatzen duten testuak eta musika, ez da?
gaur egun jende asko badakigu ez duela CD-rik erosten, kotxeek ere ez daukate CD-a jartzeko, eta ja pendrive-ik ere ez dute, asko USB-rik ere ez dute kotxe askok, ez da? Bluetooth bidez entzuten da, eta zergaitik erosiko du jendea CD bat, kasu honetan liburu bat daukalako ere bai, ez da? Eta liburu hori ez dago Spotifyen, ez dago YouTubeen, eta orduan, liburuan kontatzen ditut kantu horien jatorriak, kantu horiek sortarazten dizkidaten pentsamenduak, jendeak ezagutzen dituen kantua dira, kasu askotan, eta gero elkarrizketan zehar aipatu ditudan hainbat sentipen, ezta? Eta hausnarketa kantuaren bueltan, kantuaren forma magiko horren bueltan egiten ditudan hausnarketak ere bai. Eta Maite Mutuberriak egindako ilustrazioak aurkituko ditu ere bai. Izugarria dira, nortasun handia ematen diote, produktuari esango genuke, ezta? Eta ADN-aren parte dira, ezta? Belatzaren edo txoriaren irudi hori, belatzaren kantua txoriaren hegaldia delako, ezta? Hortik abiatuta simbolismo hortatik, eta artista izugarria, eta askotan lotxatu egiten naiz ikusten dudanean ze mailako jendea dagoen nik sortutako zerbaiten bueltan lanean, ezta? Gorka Hermosa bezalako musikari bat, berak egin ditu 4-5 bertsio, Peio Ramirez bezalako musikari bat, berak beste 4-5, Nacho Soto, eta, niretzat batzutan, pixkat, esaten den bezala, abrumatua edo sentitzen naiz olako mailako artiste inguratua. Eta Xabier Amuriza hitzaurrean. Xabier Amuriza maixua, ez da, niretzat euskal kulturan dagoen pertsonairik erraldoienetako bat. Gu bertsolari ontza suposatzen duen guztiagatik, baina bertsolaritza gainditzen duen personaia bat da, ez da, zentzu askotan eta nire esango nuke lagun personala, berekin konpartitu ditut hainbat gauza eta harreman berezia izan dugu urtetan, da elkarrekin aurrez ere egin ditugu lanak, eta letragile handienetako bat, ez da, hori izan da arrazoi nagusietako bat ere, letragilea Mendian Gora Aritza bezalako kantua, edo Irlanetan Ijai, edo Euskal Herrian Euskaraz, edo himnoa diren kantak, berak idatziak, aurten iaz 80 urte egin ditu, eta topera dago, gazte bat, gaztetxoa bezala, eta niretzat ogore bada, bai kantatzen, kantatzen ere parte hartzen du, eta oso hunkigarria da, bere parte hartzea, eta bai hitzaurrean idazten. Eta emanaldiekin hasi zara dagoeneko, diskoaren aurkezpenekin, nahiz eta COVID garaietan atzerapenak ere egon diren, zer moduz doa? Gazi osoa izan da, gazia lehenengo emanaldia dena erabat pres genuenean eta hilabetetako lana eta ilusioa zapuztu zigutelako bezperan, bezperako arratsaldean eta horrek min desente egin zidan, egia esan da, erresa da gauza bertan bera ustea, baina ikusten dituzu beste hainbat gauza jarraitzen dutela, supermerkatu, superfizia handiak, zentro komertziala handiak, itxiak direnak, milaka eta milaka pertsonez bete eta joan etorrietan dabiltzanak jarraitzen dute, eta gu Durangoko azokan txandak egiten 1000 personetakoak eta gero ustutzen, haizea sartu dadin garbia eta eta bitartean berdin itxia diren beste hainbat areto, inkluso txikiagoak ere, milaka personez beteta, kutsadura maila 10 aldiz handiagoa denean, Zer esan nahi dut horrekin? Dano sakrifikatu behar bagera, dano sakrifikatzen gera, nola ez, ni naiz lehenengoa, baina ezin dira erabili irizpide ekonomikoak erabaki sanitarioak hartzerakoan. Eta gertatzen dena da, gu kulturan gu gerala ahulenak beste sektore ekonomiko guztien artean. Eta oso erresa da guri lepoa moztea, eta beste marka handiekin eta enpresa handiekin, eta diru asko mugitzen duten lekuekin, ez afororik eta ez errez ezartzea, ez da hori oso erresa da. Eta nik uste dut, hain justu orain, inoiz baino beharrezkoagoak garela, galdetu jendeari itxita egon geran bitartean etxeetan, edo konfinatuta dauden bitartean, zerri heltzen dioten.
supermerkatura joan ezin direnean edo ezin dutenean kotxe hartu, ea musika entzuten duten, ea liburuak irakurtzen dituzten, ea teleseriak ikusten dituzten, ea pelikulak ikusten dituzten, gugera flotadore salbabidazak, gugera heldulekuak eta ez hori bakarrik, gugera hausnartzeko bidea eta ispiluak eta mundua norantz jo mahai gaineratzen dugunetako batzuk gure proposamen literario eta musikaletan eta bar, ezta? Inoiz baino beharrezkoagoa da orain kultura, ezta? Eta ez justu orain inoiz baino gehiago murriztea baizik. Inoiz baino presentzi gehiago eman beharko genioke, ze horrek bihurtzen gaitu persona eta horre salbatzen gaitu askotan, ezta? Batzutan medizina baino gehiago salbatu zaitzake liburu batek edo kantu batek ere bai, ezta? Besteari ezer kendu gabe. Bueno, lehenengoa Arriagan egin genuen eta izugarria izan zen, benetan nire bizitzako egun handietako bezala geldituko dena, eta uste dut han egon ziren ikusleen gogoan ere geldituko den emanaldi bat, 2 ordu tardikoa izan zen, gonbidatu oso bereziekin eta oso momentu bereziak eta, bueno, jendeak kantatzen, zuti txaloka behin baino gehiagotan, pena bat izan zen ezin betetzea, aforo murrizketengatik. Bigarrena Zumaian izan zen eta hori ere, bueno, oso berezia eta orain gehiago ditugu, aste honetan Andoainen daukagu eta gero Vitoria Eugenian 2 emanaldi handi etorriko dira, baita ere oso berezia, Otsailak 2 eta 3an eta bueno, eta hortik aurrera sortzen ari dira eta bueno, uste dut kantu bat garenaren ideak bide luzea auki dezakela. Beraz, oztopo emanaldiak aurrera jarraituko dute emanaldiek eta ez duen bezala kolaborazio ugarirekin eta baita ere sorpresa ugarirekin. Bai, saiatuko naiz, eta nik uste dut horrela dela, kontzertu bat baino gehiago izan dadin. Ez dut ni ez naiz kantante bat, ez naiz konsideratzen kantantea, abeslaria ere, bertsolaria naiz eta gero ausartzen naiz gauzak egitera, baina ni gehien betetzen hauena da jendearengan eragitea eta uste dut momentu oso berezian gaudela eta jendea behar duela indar hori sentitzea, argi bat ikustea, esperantzak, heldulekuak eta fantasia pizka bat ere bai eta etortzea gu garen horretara ere bai, ezta? Eta kantuek ekarri egiten gaituzte gure identitatera, kolektibo sentitzera eta hori da gehien betetzen dauena. Eta hori egin ahal izatea, bizitzaren garai hontan daukadan adinarekin hori egiteko aukera aukitzea, niretzat da privilegio bat. Disfrutatzen ari naiz pilo bat eta espero dut jarraitzea, niri hainbeste ematen didan herri honi eta hizkuntza honi bueltatzen, inoiz ez dut lortuko bueltatzea, jasotzen dudan guztia, baina beti saiatuko naiz jendeari eta herri honi bueltatzen jasotzen dudana. Beraz, hurrengo hilabeteetan horretan ibiliko zara buru belarri eta gozatzen. Bai, asko disfrutatzen dut eta bai, hurrengo hilabeteetan ere hortan segiko dut eta gero etorriko diren proiektuetan ere burua martxan ere bai. Sorte handiena, ibilbide berri honetan eta hurrengo arte, Jon Maia bertsolaria, eskerrik asko Hamaika Telebistaren platoan izateagatik. Zuei, ondo segi. Eta tarte bat eta jarraian solasaldiari ekingo diogu orain arte. Urteotako isilunearen ondoren jarduerara itzuli zen iazko urte bukaeran deskontrol arrasateko punk taldea eta Inigo Muguruza musikariari omenaldia eginez bueltatu ziren. Abenduaren 17an Muguruzak 56 urte beteko lituzken egunean, Inigok berak sortutako Jose Ripiau taldearen bertsioa kaleratu zuen taldeak eta diskoa prestatzen ari dela iragarri zuen.
zen urte horretan bertan sortu zen Deskontrol, 1986an. 13 urtez 2009 arte, maketa bat eta 4 disko kaleratu zituen taldeak. Horrez gain, sorreraren 10. urte hurrenean 10 urte izeneko diskoa osatu zuen taldeak. Euren ibilbidean eragina izan zuten musika taldeen bertsioek osatuta. Azken diskoa kaleratu zutenetik 12 urte igarota, iazko abenduan Instagram kontua ireki eta disko berri baten prestaketa lanetan ari direla jakinarazi zuen taldeak. Egun, lan horren grabaketaren amaia fasean dela argitu dute.
Eta egunero bezala, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Laura Mintegi, eguerdion. Eguerdion, bai. Eta baita ere, Ibon Meñik, eguerdion. Nekarri. Lehenik eta behin non dago Mikel, dokumentala hitz egingo dugu, izan ere aste honetan bertan estreinatu da, Aranon eta telebista publiko batean, baina ez hemen Euskal Herrian, baizik eta Katalunian, TV3 katean. Eta ez demarra dago, nahiko arrakastatsua izan dela estreinaldi hori gainera, 350.000 herritarrek baino gehiagok ikusi zuten zuzenean, gero nahieran ere ikusteko aukera badago, eta esan bezala, ITBek badu emisioa emateko aukera edo baimen hori, baina oraindik ez du zehaztu noiz emitituko duen, emititzen baldin badu. Zer iruditzen zaizue, lehenik eta behin horixe ez, Katalunian estreinatu izana lehenik eta behin? Nahiko paradigmatikoa, ez da? Paradigmatikoa esango nuke apurtzuek kasi eufemismo bat bezala. Zeneko esanguratsua da, ez? Horrelako herri honetan emandako gertaera baten testigantza jaso, nik uste dut gainera, ez? Badaude elementu batzuek, ez? Ikus-entzunezko formatua egiteren bitartez gaur eguneko jendartearekin eta gaur eguneko belaunaldi berriekin konektatzeko bestelako aukera bat eskaintzen du, lan bikain bat dago atzean, eta lan handi bat, Amaiak eta Pitu baitere sarituak izan dira adibidez egindako lanagatik, inot profesionala, eta aldi berdinean atzean daukan transfondo guztierekin, ez? Memoria eta relatoren ere ikuntzan, horrelako gertaerak ezagutzeko eskubidea eta bide bat izatea, eta sinema eta artea izatea baitere horretarako noiteko kanal emankor bat. Eta aldiz, horrelako lan bat egiten danean, euskal komunitatean funtzio publikoa bete beharko luken komunikabide publikoak, horren inguruan, ez dakit ez ikusien egin, edo gutxienez, behar moduko atentziorik ez eskaintzea nahiko paradigmatikoa da. Eta are paradigmatikoago bihurtzen da, baldin eta bestelako kate publiko batek berea egiten duenean, oihartzun zabal bat ukin duenean, eta gero ez bakarrik hori, ez? Horrelako funtzio publikoari heldu ez gero, sortzen duena da, benetan uste dut osasungarria da, eta da, debate publiko bat sortzen duela. Gainerako komunikabideetan baitere pronuntziatzen da jendea, iritziak sortzen dira, begirada berriak eskaintzen dira, gogoetarako espazioak sortzen dira, eta uste dut benetan komunikabide publiko batek bete beharko luken funtziorik nagusina, Laurak esango dit, izan beharko litzateke ez. Eta nahiko paradigmatikoa bihurtzen dena da, horixe ez, justo euskal gatazkari loturiko horrelako gertaera bat, euskal komunikabide ez hartzea eta atzean dagoen aginte askoren, ez dakit ez, begirada partziala edo kamustua memoriari osotasunean eta gardentasun osoz heltzeko asmoan, ez? Bai, hala da, urruneko injustiziei begiratzea beti da errezagoa etxekoi baino, ez? Eta solidarioago izaten da mundu guztia, hain zuzen ere zenbat eta urrunago egon injustizia hori edo eskubide urraketa hori, solidarioago agertzeko etxean gertatzen direnekiko baino. Hori arau orokorra da. Gero bestalde batetik badago, beldur ez bakarrik estenikoa, beldur handia erakunde publikoen aldetik, zer esango ote duten, edo oso kontra dauden horien erantzuna zein izango den. Eta nik uste dut, erakunde publiko batean zaudenean, ausarta izan behar dozula, eta jakin behar dozula, edo zer eginda ere, inkluso ezertxo egin gabe ere, kritika etorriko dela. Orduan, ezin dozu egon bandazoka edo alderik alde, beldurtuta ia zer esango ote duten. Esan egingo dute berdin-berdin. Zuk ikusi behar dozu zer den justoa, zer den egin beharrekoa, eta zuk hori plazaratu behar badozu, plazaratzen dozu, nahiz eta gero eskumakoak etorri golpeka, edo zer eginda ere etorriko dira. Nik pelikula ikusi nuen, gustatu zitzaidan, oso sensiblea da, oso hunkigarria da, oso fina da, baina faltan hartu nuen zergatia. Gehiago ikusten nuen nola, baina ez zergatik. Eta burura etorri zitzaidan, askotan etortzen zaidan idazle afroamerikar baten esaldia, ez? Toni Morrison, gainera Nobel saria eman zioten literaturan, eta berak beti esaten zuen, gogorregia denean zergatik galderari erantzutea, orduan babesa hartzen dugu nola galderaren azpian. Hau horrela, hala gertatu zen, baina zergatik.
Eta nik horre film horretan hori hartu nuen faltan, ez? Hau da, zer gertatzen ari zen kojuntura politikoan Euskal Herria momentu hartan, impunitate osoz, halako astakeria egiteko, eta ministro batek esateko agertuko da. Agertuko da. Edo polizia batek esateko joan galdetzera objektu galduen bulegora, ez? Hau da, oso seguro egon behar dozu zure impunitateaz horrela jokatzeko. Eta zergati hori da niri falta zitzaidana. Testuinguru horrek perspektiba emango lioke filmari eta baita ere gertakizunari, berari, dokumentala izanik, gertakizun hori ez zela bakan bat izan, baizik eta sistematikoki Euskal Herrian gertaturiko gauzen erakusle dela. Dena den eta Euskal Herriko mugetatik haratago ezagutzera eman da, Mikel Zabaltzaren kasua eta sare sozialetan ikusi denez, ikusle asko harridura sartu dute gertatutakoa. Zer iruditzen zaizue horrelako ezjakintasunaren aurrean egotea? Kanpoan ezjakintasun asko dago eta baita Euskal Herrian ere. Amnesia orokortu bat bilatu eta bultzatu izan darako sistematikoki. Eta horren ondorioz baita ere, izan didezen, askotan horrelako gertaerak, familiarrak adibidez, inguruak eta bar, askotan ahots bakartiak bihurtu izan dira sarri eta ez entzunak baita ere ez. Eta maila batean, justo lehen Laurak apuntatzen zuen, transfondo politikoari heltzen zaio edo bide bat eskaintzen dio horri, ez? Claro, transfondoa eta kontekstu guzti horretan, zelako egoerak emoten ziren oiteko islada edo adierazleak bihurtzen direlako, ez. Nik horregaitik iruditzen zait, azkeneko urtetan, badaude adibidez, ez? Naparraren kasuan baita badago bestelako ikusentzunezko bat, oraintxe bertan baita ere zabaltzen ari dena zinematan eta horrela. Eta orain dela, ez dakit ez, 30-40 urtetako gertaera ezberdinak, badiudite ez, nahiko urrun somatzen direla, belaunaldi berriek igual horrela jaso dezakete, baina termino historikoetan ez da inbeste, gainera guztiz lotua dago kontestu politikoa gaur eguneko baitere testuinguruarekin, eta atzera begirako begiradak beharrezkoa ditugu gaur eguneko errealitatea interpretatzeko. Ez bakarrik atzokoa ezagutzeko, gaurko errealitatea interpretatzeko. Eta, evidentemente, biharkoari begira bestelako eraikuntza baterako ez, lantresna bihurtzeko ez. Eta iruditzen zaite, dokumentalen formek eskaintzen dute gaur eguneko ikusentzunezkoen jendarte honetan nahiko konektatzeko baliabide on bat, ez? Eta iruditzen zait horrelakoak eske bultzatu beharko genituzke, ez? Norberak ikus dezala zein dan bere espresio formaliko egokina. Aipatzen dut justo ikusentzunezkoa dalako, ez? Eta moten duelako, zinematan zabaltzea. Nolabait ere, normalizazio egoera bat baitere, herri honetan emondako egoeretaz hitz egiteko, ezagutzeko, eztabaidatzeko eta lehen esan dako, ez? Gaurkoa interpretatzeko. Eta iruditzen zait, gaur hemen dago amnesiarik handiena, igual, lehen aipaturiko urrunekoak beti daukatelako, ez, hurbiltasun bat, eta gaurko hemengoek daukatelako enbesteko trataerarik, eta zoritzarrez herri honetan hori gertatu izan da, eta oraindik honen gertatzen da. Guztiz ados, norberak ez badu bere historia idazten besteek, idazten dizute zure historia, eta seguruen ez da bat etorriko gitzienez, irudi horretan, oso aurpegia askoko errealitatea izaten da, eta orduan ez bada alde bat kontatzen, orduan ez da benetako errealitatea izango, ez? Hau da, guztiz beharrezkoa da prisma horren alde hori ere, alde guztiak atera ahal izatea. Batzuk diru publiko ordaintzen dira, eta beste batzuk iniziatiba pribatuaz. Edo konfraundin egiten, edo bestelakoak, ez zuzen ere ez dagoelako interesik errealitatea bere zotasunean ikusteko. Nik uste dut alde horretatik, Josu Martinez bezalako sortzaileek eta egiten duten lana txalotzekoa eta laguntzekoa dela, ez? Guztiz beharrezkoa da. Espainiar estatuaren estolderiak, impunitatea ere aipatu duzue, hori eseke atera dira azalera, dokumental honen bitartez, eta hain zuzen eta paradosikoki estrenatu zen egun berean, Villarejo komisarioiak adierazpen batzuk egin zituen, deklarazio batzuk egin zituen epaitegian, bertan lotuz nolabait 2017an Bartzelonan izan zen atentatu terrorista jihadista hori Espainiako inteligentzia zerbitzuekin nolabaiteko lotura ere izango zuela edo
ez dakite horren gainean zerbait duzuen esateko, baina ez zaio adierazpen horiei behar besteko ez dakit garrantzia eman, ez dakit baita ere zenolako nola heldu horri, baina zerbait komentatu nahi baduzu horren gainean. Justogo impunitatez modu sistematiko batean aplikatutako logika bat orduan eta gaur egun oraindik orain horrelako adierazpenak egiteko gaur eguneko testu inguruan oraindik orain impunia sentitzen da. Horrelako adierazpenak lasetasun osoz planteatzerako momentuan, ez? Eta horren atzean dagoen erroa benetan da herri honetan emondako gatazka politikoaren oiteko erroetariko bat, ez? Eta oraindik orain lan asko dago eta soluzionatu gabeak elementu asko daudenak, ez? Eta horreri uste dut jendarte moduan heltzeko erantzunkizun bat daukagu. Eta bueno, badaude iniziatiba ugarik horreri ekarpen bat egin nahi diotenak, eta hemen beharko litzatekena benetan berdintasunean oinarrituriko, ez? Memoria oso bat eraikitzeko borondate politiko eta sozial bat, eta horreri heltzeko beharra daukagu jendartek bezala. Txarrena da pentsatzen duzula eta egia balitz, hau da, eske, kontatu direnen, nik bai uste dut izan etekela oso posible. Entzun dugu Gernika Euskaldunek errezutela, entzun dugu inork ez dakila norden graleko isa, entzun dugu batek dakin norden M. Rajoy, hau da, oso jakinduria popularrak edo herriak berak dakizkien egiak bukatu egiten dira sistematikoki. Eta nik sinistuko nuke egia hori. Nik sinistuko nuke hori gertatu dela. Zoritzarrez, badugu eskarmentu nahikoa hemen jakiteko nola provokatu izan diren atentatuak ere, provokatu izan diren gero egosteko beste batzuei, ez? Orduan, horren konstantzia daukagunez, urteak pasatuta, zoritzarrez ez ninduk errituko. Gaiz aldatuko dugu, hemen utziko dugu gai hori, aurrerago helduko diogu nahi baduzue, baina gaiz aldatuko dugu eta espetxe eskumena hitz egingo dugu, zuzen 3 hilabete, 100 egun inguru igaro dira, Eusko Jaurlaritzak bere gain hartu zuenetik, eta atzokoan Beatriz Artolazabal Justizia Sailburuak aukerak egitasmoa aurkeztu zuen, zuzen ere horixe da, espetxeak kudeatzeko eredu propioan zutabetako bat, eta horixe bada presoak gizarteratzerako bidean egin duten agentzia bat, eta zuzen lana oinarri hartu, eta entzun dezagun Beatriz Artolazabal Justizia Sailburua. Ziur gaude, gizarteratzeko eta laneratzeko bitartekoak gehitzak, segurtasun handiagoa ekarriko duela gure gizartean. Prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak dira, beraz, aukerak ekimenaren arrakastaren oinarri. Hor entzun ditugu adierazpen horiek, lehenik eta behin lehen galdera, begionez ikusten duzu, aukerak agentziaren sorrera hau? Soinua ez da txarra, soinuak ondo ematen du belarrian, ez? Gero ikusi behar da zer dagoen horren atzean. Nik gitxienez espero dut horren beste urtetan itxaron izan dugun kompetentzia bat eskuratutakoan zerbait egiteko izango dela. Eta ez bakarrik kudeatzeko gestiogintza funtzionarioen nominak kudeatzeko. Nik espero dut badagoela plan politiko bat. Eta oraingoz kontatu digutena da badagoela plan politiko bat, badagoela alde batetik reinsertatzeko asmo bat. Nik uste dut Europako iparraldera begira ari direla, seinale ona da. Eta dagoen aurrikuspuntua, aurre asmoa, hau da, 140an egitea reinsertzioa Estatu Espainiarrean dagoenen 125ko helburua bakarrik, soinua ona da, baina ikusi beharko da, ez? Bestalde batetik ikusten dugu, preso politikoen kopurua oso txikia dela. Horiek dira reinsertatzeko errezenak, hor ez dago problema handirik. 80 inguru dira, baina 1300 dira danetara 3 kartzeletan dagoen preso kopurua. Eta gehienak daude hor 3 arrazoiengatik. Alde batetik genero delituak, beste alde batetik drogarekin lotutako delituak, eta gero lapurretak, eta hori dago pobreziarekin eta marginalitatearekin lotuta. Hau da,
izatez ez dira problema pertsonalak, problema sozialak dira hirurak. Orduan, reinsertatu kartzelan dauden preso horiek arazoak gizartetik datorrenean, hau da, nik uste dut benetan ambiziosoak badira, gizartea bera da gaixo dagoena. Eta azkenean, pertsona horiek jauzi dira kartzelan, gizarteak berak provokatu dituelako halako jokabide okerrak. Hasi gaitezen konpontzen orokorrean genero arazoa, bortizkeria, emakumeen kontrako bortizkeria, droga arazoa, ez da arazo personala, soziala da, eta batez ere pobrezia. Eta hiru arazo horiek konpontzen baditugu, orduan eske askoz ere preso gutxiago egongo da. Eratoz. Gainera, justo aipatzera bani joan, ez? Nahiko esanguratsua da, justo egin duelako eskumena ofizialki jaso eta egungarren egunean, ez? Normalean, gobernu berri bati egozten zaioan, ez? Egunetako lizentzia horren oiteko erakusle, baina lehen justo Laurak aipatu duen hildotik, ez? Aspaldidanik zegoen behar izan bati erantzuten dio, beraz, egun hauek eta eztabaida politiko-sozialean eta instituzionalean baitere eskumen ikuspegitik, espetxe politika loturik, gatazkari loturik eta bar, espetxeen eskumena ez baian egon izan da modu baten bestean urtetan, beraz, eguna pasauta, hau baino gehiagoko behar bat badago, ez? Eta badagoela batez ere, egiturazko plan bat irantzun behar lioken zerbait, eta ez bakarrik, modu partzial batean, diru partida batzuk edo noriteko proiektu batzuei loturiko zerbait, ez? Eta bigarren agazgaia baitere, erabat adoz baitere, eske espetxea bera da jendartearen ispilu bat. Ispilu izkutunetariko bat, jendartean ikusi nahi ez dugun hori espetxeratzen, gatibutzen edo noiteko lau horma barruentan sartzen dugu. Baina hori existitzen da, eta jendarte noiteko islada ere bada, ez? Eta gainera sistema kapitalistan are gehiago, porque justo aipatu dituen elementu batzuek eta ikuspegi merkantilista baitere gailentzen delako. Espetxe besteak beste negozio on bat dalako ere. Eta ikuskera horretatik baitere eskotan ez dugulako begiratzen. Gainera, gehitzen zaizkio, apuntatzeagatik besteren bat, Laurak aipatu dituen hildotik, gaur egun ere dauden noiteko errealitate batzuk. Pandemia egoerak baitere eragin zuzen bat daukalako espetxe bizitzan esan dezagun, eta askotan badirudi, horme barruetan sartzeagatik badirudi, COVID-ak ez duela gainditzen, baina gainditzen du. Eta eskubide urraketen bitartez erantzuten zaio. Barruan dauden noiteko ez, errealitate hori baitere islatzeko ezintasunak daude. Eta bokazio hori daukanarekin lagundu beharrean oztopatzen saiatzen da. Oso aipagarria da eta adierazgarria da, salaketak urtetan egin izan duen lana, eta salaketa hori ostaltzeko edo izkutatzeko nahi bat egon izan da. Goratzen dutez, langraitzen eta mon izan direzen gertara asko, zabaldu nahi izatea eta erantzuna jaso izan duen, ez? Baina errealitateak erakusten duena da, adibidez, bizi baldintzak oso eskasa direla, eskubide urraketa sistematikoa dela, jende askoren batuketa moten dela berton, COVID egoera daukagula gaurkoz, eztabaida bat dagoela funtzionariek ze funtzio betetzen duten, aginte autoridade ikuspegitik gailentzen ari danean gaur egun. Dire gauza asko, espetxearen barruan gertatzen direzenak eta jendarteak edo ez ditu ikusten edo ez ditu ikusi nahi, ez. Eta gainera gero erroko arazo problematikei erantzuten zaie. Baina emoten direzen gertarak badia ere puntualki tantak ezagutzen ditugunak, baina orain dela hilabete bat, Iruñako espetxean emakumezko preso bat hil da. Eta hori gertaera horiek emoten dira. Eta horren atzean egon barko litzateke noiteko erantzunkizunari buruz inork ez ditu, ez, erantzunkisunak hartzen. Orain kompetentziak edukita, norbaitek hitz egin beharko luke hemendik ere, ez, eta horri buruz baitere hitz egin beharko litzateke. Nik aipatuko nuke, ez dakit, adierazle moduan edo, Zigor Olaberriak liburu bat kaleratu du, preso sozial baten bizitzari buruzkoa, Santiko Goziri buruzkoa, eta horren bitartez baitere gauza asko elkarlotzen dira, ez? Justo, 16-17 urteko pertsona bat sartzen da, problematika sozial baten noiteko ondorio gisa, espetxean azkenean bukatzen du kriston zigorra, ez? Akumulatzen, bergeiz arteratzeak akatsa egiten du edo frakaso bat egiten du, berriro espetxeratzen da. Badago horrelako gertaera asko eta gure herritan gertatzen dana, ez? Bergeiz arteratzea falazia bat da. Ez dago borondaterik jendarte horretan
egoera horrek, problematika horren ondorio peretu dituzten pertsonak jendartearen noiteko aktore izateko, eta ez dago horretarako biderik. Eta eskumen hau baliatu beharko genuke gure bururi galdetzeko, gu jendarte bezala hori egiterik badukagun, ze bide egin beharko genuke, ze eskaintza egin beharko genuke, eta argi dagoena da, fondoan dagoen zigorraren kultura ez baian jarri beharko du. Ze bestela... Oso interesantea da alde horretatik, Angela Davis hemen egondakoan eta horretik ere nola aipatzen zuen, eske koinziditzen dugu danetan. Oin kontatu naz nire bai. Nola hitz egiten zuen, suntzitu behar zirela kartzelak, azteko. Ze kartzelak zira deposituak, gizarteak bazter usten zituen elementuak encerratzeko. Baina izatez, zuk oso ondo esan duzu lehen, da gizarte baten izpilu, hau da, problema ez dago kartzelara joaten direnekin, problema da gizarte horrekin hala bultzatzen dituela pertsona batzuk normalean aukera gutxien daukatenak, ahulenak, ahuldade ekonomikoa edo psikologikoa, baina azkenean horretara bideratzen dira eta problema ez dira horiek, problema da zenolako gizarteari garen eraikitzen bazter usteko pertsona horiek, ez? Orduan berak, esaten zuen, zeharo, horrek sartzen zuen eztabaida, zer egiten dugu bortzatzaileekin, zer egiten dugu zeharo bortitza, nortasun bortitza daukaten horiekin, baina eztabaida aberasgarria da. Zar gaitezen eztabaida horietan, bildurri gabe, ez? Ze guztioi sortzen zaigu zalantza. Batez ere hurbiletik jasotzen badozu halako eraso bat, esaten duzu kontxo, eta hori kaletik ibiliko da, eta monstro bada, seme alabak hilditu edo emazteari mina egitearren bere seme propioak eta alabak erail ditu, hor dago eztabaida. Hori konpontzen da lau hormetan sartuta edo beste modu batera? Nori dagokio espetxearen funtzio horren gainean hausnarketa egitea, espetxearen atzean dagoen oinarri arazo estruktural horri heltzea, instituzioei dagokie, instituzioen aldetik zerbait espero dezakegu ildo horretan? Beraiek gaia mahai gainean ipini behar dut eta guztiok hartu behar dugu parte. Nik uste dut eztabaida sozial bat behar dela hor. Halako erabakiak ezin dira hartu inoren aurka edo inoren norbaiten adostasuna ez badozu lortzen. Esan nahi dut, lehen aipatu dudan kasua ez, emakume horri seme alabak hil badizkio bere senarrak. Edo berak ere ikusten du, azken soluzioa ez da kartzela, edo bestela reklamatuko du ustel dadin bizitza osorako lau hormen artean. Orduan, eztabaida hori eremu publikora eraman behar dugu, eta uste dut oso kolektibo izan behar dela. Ero bat hor. Hemen utziko dugu gai hau ere, izan ere kirol gaiei ere helduko diegu gaurkoan, eta ezoizko era batean, izan ere gaurkoan hasiko baita, edo aste honetan, ez dakit noiz hasi zen atzo edo gaur, Espainiako Superkopa, non eta Arabia Saudin, eta tartean, euskal talde bat ere bada, Atletik, gaurkoan jokatuko duena. Zer iruditzen zaizue testuinguru guztia? Bueno, saiatuko naz, eta futbol zale moduen ez uzaten. Baina, nik uste dut bi... Bota, futbol zale moduen. Baitare. Nik uste daudela bi eztabaida fondoan nahiko sakonak direnak, ez? Batetik, zein kirol eredu sustatzen dituz horrelako ekimenek, ez? Eta argi dagoena da, ikuspegi edo irizpide ekonomiko-merkantilista baten logikan baino ez dana gailentzen, ez? Eta hori da, aspaldion batez ere futbolak igual sortzen duen horieteko merkatua eta negozioa. Eta gero, bigarrenik badago, nire ustez, futbola izateak ekartzen duena dela jendartean baitere nahiko asimilatua dagoela, nahiko onartua dagoela, futbolak maila batean gauza askoren gainetik dagoela, ez? Zaiatzen egin naz, apurtxetu objektibo izaten. Eta uste dut hori baitere fondozko eztabaida bat dela, ez? Futbolak ez dudana, futbolaren bitartez ezin da dana justifikatu, ez? Eta nik uste dut hor, badago bestelako eztabaida bat. Eta gero, Atletik zale moduan, iruditzen zait Elizegi ez dara fin ibili oingoan, eta ez ditu adierazpen Atletik ordezkatzen dituen, Atletik berostasunean ordezkatzen dituen adierazpenik egin. Ez dut uste
Espainiar futbolaren adierazle izan behar garenik, ez dut uste eredu baten Espainiar Federazioak bultzaten duen eredua izan behar garenik, eta ez dut uste ez dara atletik ordezkatzen duen kirol eredu bateranzko ekarpen bat denik. Beste gauza bada kontrasan horiekin bizi behar badugun eta horlako kompetizioetan jokatzeak txupatzen duena, eta beste gauza bada horrein oiteko diskurso amable bat eskaintzea gure buruak justifikatze. Uste dut, askoz ere zintzoak izan behar garela eta atletikekiko gehiago urbildu beharko inatekela. Ni ere Raulekin dago, zu bezala, eta nik ere ez dut ulertzen zertara joan behar duten ara, ez? Arazo ekonomikoa baldin bada, az daitezela ikusten zenbat kobratzen duten futbolariek, eta badago non moztu, ez? Alde batetik. Gero, beste alde batetik, zerbait ikasi bagenuen konfinamentuan izan zen, eta nik ikusi nuen iringuruan, futbol sale zinguratuta nago, eta Athletic Fundazioan nago ere bai, patronatuan, oso futbol saleak dira danak, ni ez naizena, eta ikusi nuen, ez zutela futbola ikusten telebistan. Eta ezin nuen ulertu. Esaten ziaten, nik ez ere barra, zu ez ara futbol salea. Ez, ni naiz futbolaren inguruan dagoenaren zalea, hau da, bokata hori jatea lagunekin, aurretik joatea, elkartzeaz dakin non, elkarrekin ospatzea. Eta orduan, zalea morratu horiek, hau da, horietariko batzuk, nire familian bertan ikusten dut, atletia galdu, eta astelenean ez dakate indarrik ez da hoetik altzatzeko ere, eta horiek ez zuten ikusten partidorik telebistan. Orduan, futbola da batez ere eremu sozial bat. Badakigu, existituko ez balitz, beste zirko bat, eta marxista total, ogia eta zirkoa, asmatu beharko litzateke, futbolak betetzen duen funtzio hori, funtzio sozial, ekonomiko eta politikoa betetzeko. Orduan, iruditzen zait, zuarekin ari direla jolazten. Hau da, ari dira alde batetik, zaleen aurka erabaki oso bortitza hartzen, ez bakarrik han egitea, non egiten den, ez dugu zehaztu, baina guztiz adozurekin, eta beste alde batetik, ari dira partidoak ipintzen astelenean gabeko behatzitan, ez dakiz egunetan, ez dira mimatzen ari futbola mantentzen duena. Momentu batean, zale horiek esaten badute begira, konfinamentuan bezala ze, ez galdu dugu interesa honekiko, akabo negozioa. Akabo nomina horiek, soldatak eta kanpionatuak eta dena, ez? Eztabaida pilpilean dago, baina solasaldia hemen utzi behar dugu, eskerrik asko Ibon Minika, eta eskerrik asko Laura Mintegi beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Lasai gaua, begietan paisailaua, jolaztu bi onbauta ezin dagin gure aurka. Esnatuta alboan zaitu jada, entzuten zure bihotzen taupada. Mila pentsamendu ezin dut laga, egoa izango da gure iparra. Hileak pasa ditugu lehenengo egunak izango balira. Ikusten zaituta urrun distantzi honetan gertura ezina. Burua da bilbiraka, pentsamendu txarrak ezki esaka. Momentu txarretan baita, beti alko da onena bezarka. Bilatu zure ardatza, egin zazu aurrerantza. Sobran dut nik balantza, mezutan ez zait falta. Zoramena dugu gure ardatza, beti kasita joan da gorantza. Nola urkitu zertan dugun antza, espada ikutu lorean arantza. Musikak elkartu gaitu, mikrofonotan orduak bizita. Kontzertuetan alaitu, bapatean egindako bisitak. Elkarri zangara zaindu, elkartu gaitu bizitzak. Marka berria omen da lagun artean ez bada